ireki jauna nere Espainiak. Eta nere hauak iragarriko du zure onespena. Ireki jauna nere Espainiak. Eta nere hauak iragarriko du zure onespena. Zatozkit zauden ene jainko. Zatoz laizter nila zera. Aintza aitari eta semeari. Bihotz batez alkarturik zugana gatoz jauna. Zugana gatoz jauna. Emaiguzu zure grazita maitasuna, entzunarren jauna. Aldarean aurkitzen da, Kristau alaitasuna, Kristau alaitasuna. Emaiguzu zure argi, grazita maitasuna, entzunarren jauna. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Bihotz berritzera dei egiten digun Jesukristoren grazia eta maitasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, pekatuak jangoikoaren gandik aldentzen gaitu, apaltasunez beraz eskari ezaiogun barkamena eta bere errukiak beragana bueltatu gaitzan. Jesus jauna, gizadiaren salbamena gurutzea behan ezarri zenuena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gu zure urratsei jarraitzeko gugatik nekaldia jasan zenuena, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gu bekaturako hilik zantutasunerako bizi gaitezen gu bekatuak zeure bizkarrean abegainera eraman zenituena, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, emaguzu arren zure naia leial betetzen irautea beti. Egunetik egunera, ugariagoa eta santuagoa izan dadin zure zerbitzari den herria. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baidak izaldi eta gizaldietan. Amen. Zenbakiak liburutik. Egun haietan, hor menditik itsaso gornerako bidea hartu zuten israeldarrek.
edongo lurraldea inguratzeko asmoz. Baina herria bideaz gogaituta, gaizki ezaka hasi zen Jainkoaren eta Moisesen aurka. Zertako atera gintuzun Egiptotik? Basamortuan hiltzeko? Ez dugu ogirik, ez urik, eta asperturik gaude mana delako janari kaskar honekin. Jaunak zuge pozoitsuak bidali zizkion herriari, eta haien ziztadaz Israeldar asko hiltzen. Orduan Moisesen gana joan eta esan zioten, pekatu egin dugu, jaunaren eta zure kontra gaizki ezaka jardunez. Erregutu jaunari zugeak gugandik urruntzeko. Erregutu zuen Moisesek herriaren alde, eta jaunak esan zion, egizu brontzezko zugea eta ipini agabaten muturrean. Zugeek zista egindako guztiak, brontzezko zugeari begiratzean, sendatu egingo dira. Egin zuen Moisesek brontzezko zugea eta agaren muturrean ipini zuen. Eta zugeren batek norbaiti zista egiten zionean, brontzezkoari begiratzen sendatu egiten zen. Jaunak esana. Entzun jauna nire otoitza, entzun jauna nire otoitza. Begirune izango diote nazioek jaunaren izenari, lurreko errege guztiek haren aintzari. Jaunak Zion berriro eraikitzean eta bera aintzaz betea agertzean, bihurtuko da zapalduaren otoitzera, ez du gutxietziko honen eskaria. Entzun jauna nire otoitza. Bego hau idatzirik urrengo gizaldiarentzat, eta sortzear dagoen herriak goretziko du jauna. Jaunak bere santutegi garaitik zo egin du, zerutik lurrera begiratu, gatibuen intziriak entzuteko eta heriotzara kondenatuak askatzeko. Entzun jauna nire otoitza. Jesucristo guri mintza, argi gure bihotza. Hasia Jainkoaren hitza da, ereilea berriz Kristo. Honi aditzen dionak betiko bizia izango du. Jesucristo guri mintza, argi gure bihotza. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien fariseuei, Ibanoa eta nire bila ibiliko zerate, baino zeuen bekatuan hilko zarete. Ninoan tokira zuek ezin zerate joan. Orduan entzuleak esan zuten, bere burua hil behar ote du, horregaitik ezaten ote du ninoan tokira zuek ezin zarete joan. Jesusek jarraitu zuen, zuek behekoak zerate, ni goikoa naiz, zuek mundu honetakoak zarete, ni ez naiz mundu honetakoa. Horregaitik esan dizuet, zeuen bekatuetan hilko zeratela, zeren, ni naizela sinesten ez badizue, zeuen bekatuetan hilko baitzerate. Orduan esan zioten, nor zarazu? Jesusek erantzun, hasieratik ari natzaizue esaten, badut zuetaz zer esanik eta zer gaitzetzirik asko. Bidali nauena fidagarria da, eta nik ari entzun diodana. Horixe bera esaten diot munduari. Haiek ez ziren jabetu haietaz mintzo zitzaiela. Aitaz mintzo zitzaiela. Jesusek beraz esan zien, gizonaren semea jasoko duzuenean, orduan jakingo duzue
ni naizela. Ez dudala eta ez dudala neurez ezer egiten, baizik eta aitak erakutsi didana bakarrik esaten dudala. Ni bidali nauena nirekin dago, ez nau bakarrik utzi, hark atsegin duena egiten bai dut beti. Jesusek gauza hauek esan zituenean, askok sinetsi zuen harengan. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. entzun ditugun hitzak evangelioko hitz hauek, pasarte hau, Jesusen bizitzaren azkenengo egunetako hitzak dira, Jesusek luzatzen dituen hitzak dira, Jerusalenen tenpluan hil aurretik esaten ditu. Eta kuriosoa da, ja, momentu honetan Jesusek bere izaera argi eta garbi agertzera ematen diola entzule guztiei. Orain arte, Jesusek bere izatea, bere jainko izatea, pixkatxo bat izan du prudentziz, izan zun sekretuan edo ez zun agertzen argi eta garbi bera jainkoaren semea zela eta bera jainkoa zela. Eta baita ere momentu batzuetan bere bizitza publikoaren hasieran, deabruak inkluso, deabrua botatzen dituenean eta deabruak esaten dutenean jendearen aurrean, utzi guri bakean jainkoaren semea zehazuta, jainkoa berak isilerazi egiten ditu. Hori, Jesusek egiten zuen, jendeak oraindik ezin zuelako ulertu bere nortasuna edo bere izatea, bera jainkoaren semea izan zitekeenik. Eta Jesusek gutxinaka poliki guri izan zan bere bizitza publikoan jendeari agertzen pedagogikoki bere izatea, bere jainko izatea. Baina gaur ikusten dugu ja argita garbi agertzera ematen duela, bere bizitzaren bukaeran, hil behar du, eta jendeak jakin beharra dauka, norden bera da jainkoaren semea, betidaniko semea, eta gaur argita garbi esaten digu, esaten diguanean, zuek, ni zerukoa naiz, zuek lurrekoak, esaten du berak, ni zerukoa naiz, zuek lurrekoa zeate, eta gero, baita ere esaten du, gaur erabiltzen du hitz bat, bi aldiz esaten dula, ni naizela, sinesten ez baduzue, ni naizela, edo gero esaten du baita ere orduan jakingo dezue ni naizela, eta ez dudala neurez ezer egiten. Hau da, ni naizen hori, dudarikan gabe, judutarrek ongi ulertzen zuten. Horrek, gogorazten digu, Moisesek, desertuan, jainkoa ikusi zuenean, sasila erretzen eta entzena kontsumitzen, han jainkoaren presentzia hartan, berak Moisesek galdetzen dio jainkoari, eta zu nortzera, herria galdetzen dit, zu nortzeran, eta jainkoak esaten dio, ni naiz naizena, jabe, hori edia inizialak labur bilduz, jainkoaren izatea adierazten dutenak, jabe esan nahi du, ni naizena. Eta gaur Jesusek argi eta garbi jendearen aurrean esaten du, ni naizela, ezagutuko dezue, ni naiz, ni jainkoa naiz. Eta noiz ezagutuko dezue hori, ni altxatzen nautenean, gurutzean altxatzen nautenean, ordun konturatuko zeate, nor naizeni, ni jainkoa naiz, jainkoaren semea. Ordurate ez zeate konturatuko, ordurate izango dezue sinestu nigan. Eta lehen da biziko sinismena aitormena egintzuna da, soldaduarek, lantzaz Jesusen bihotza zauritu zuen soldaduarek esango du, hau bai dela benetan jainkoaren semea. Hau bai dela benetan jainkoaren semea. Eta handikan aurrera, denak eta askok sinestuko dute Jesusengan. Eta gurutze hortan, guk sinismen hortan daukagu gure salbamena, gaurko evangelioan esaten zaigun bezala. Ez baldin badezue sinesten ditaz, hil egingo zerate. Pekatuak heriotzara eramango zaituzte. Baina Jesusek esaten du, baina nigan sinesten baldin badezue,
nire eriotzea, nire gurutzea begiratuz eta nigan sinesten baldin baduzuen ni naizela jainkoa, orduan pekatuak ez zaituzte eriotzara eramango, baizik eta eriotzatik piztuerara salbamenera joango zerate. Hori eskatzen diogu, sinismen hortan bizitzea. Israeldarrek baita ere jainkoari uko egin zioten desertuan edo jainkoaren aurrean errebelatu egin ziran, eta gero jainkoak pedagogikoki ere bai sugeak bidali zizkien, eta sugeak koska egitean edo hiltzen zian, baino Moisesek, jainkoak Moisesen bitartez esan zien, Moises izan zion, egin zezala estandarte bat, prontzezko suge batekin, eta suge hura begiratzen zutenak salbatuak edo sendatuak izango zirela. Guretzat, prontzezko suge hori orain Jesusen gurutzea da, Jesu Kristo bera da gure salbatzailea. Berari begiratzen baldin badiogu eta begiratu sinismenez, beragan sinestuz, bera gure jainkoa dela, gure salbatzailea dela, jainkoaren semea, hor daukagu guk ere gure salbamena. Hori ospatu behar dugu, oraingo Pasko festetan, hortarako prestatzen dugu eta nahi dugu baita ere gure bihotza. Hala izan dadila. Gurutzera jasorik gizari osoarentzat salbamen iturria den Jesus jaunari zuzenduko dizkiogu gaur eskari hauek esanez. Zeure eriotzagatik entzun jauna. Zure bihotzagatik entzun jauna. Begira Jesus jauna, zure Pasko misterioa ospatzeko prestatzen ari den zeure elkarte honi. Indar berri ezazu zure espirituaz. Zeure eriotzagatik entzun jauna. Era askotako bekatuaren gaitzak menperatzen gaitu oraindik ere, egizu, Jesus jauna, zuri begiratu zenda gaitezela gaitz guztietatik. Zure eriotzagatik entzun jauna. Gurutzean gure izate kutsatua zuntzitu zenuen, Jesus jauna. Egizu ez gaitezela itzuli pekatuzko izate zaharrera, zure eriotzagatik entzun jauna. Zeure gorputzeko atal egin gaituzu Jesus jauna, Paskotan bataioa gogoratzean, lot gaitzatzu estuago zurekin, zeure eriotzagatik entzun jauna. Zeure odolaz garbitu eta askatu gaituzu Jesus jauna, eraman gaitzatzu garizumako azken egun hauetan zehar, Paskoko argira janko eta errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Dedikatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekardizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizonaren lana sortu hausegin gozegu biziaren ogi. Bedenkatua zu jauna, orain eta beti. Dedikatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekardizugun ardo hau, matzundoaren indarrak eta gizonaren lana sortu hausegin gozegu betiko zorionaren edari. Bedenkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jainko algustiduna, baketze opari hau eskaintzen dizugu, errukiturik gure pekatuak barkaditzazun eta gure bihotz aldakorrak zuzendu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jauna gandauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti santu jainko alguste du beti ereko horri. Zure semearen ekaldi salbagarriari esker mundu guztiak, aitor dezake zure handitasuna, izan ere gurutzearen indarrean iragarriro agertzen dira bai munduaren epaia, bai gurutzintzatuaren nagusitasuna. Horregaitik guk ere aingeru eta santu guztiekin batean, presten zaitugu jauna, os batean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jangoiko jauna, zeu lurra, beteri dauza zure bizirak, Osana, Osana, zeru goienetan, berekatuan, jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, palondoan, kaliza harturik, izere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, ziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Zan gogoan jauna, du guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, zan gogoan jauna, Kristeko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta gaur gogoan ditugu, Ana Mari eta Carmen. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guztio betiko bizia iritsi dezagun, goikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun,
Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztiak, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordurei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoaden bezala, emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Maiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotzea zukentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Una hemen, jangoikoaren bildotza. Una munduko pekatuak entzen duena. Zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu bat eta sendatuko naiz. Goratu dezagun alkar harturi, gure jaulaztana, Kristo eroslea, ostian dagoena burtu zagur, apalauz pesturik, gora ta gora Jesus, zeruta lurren, jaun eta jabea, oiu alaiak zuri, orain da beti. Maitasuna zuri, jaur maite
Sona